Ayer tuvo pelota de inicio, unas carreras de reales. Ibe. Baina gero hor geldituko dira. Oso txarra matik dugu. Zako ikusgarria izan du da. Ikusten dizuten noa pelotari bakoitzak bere lana du. Hemen edikuak horiek horri bili behar dute. Raia egoteak, edikziak, altxatziak. Batzutan gugoleko porteru zela ikusetian horretik, zikin-zikinak utatzen. Izugarrizko arraia, hori jotzen dut. Zergatik, pelota ez da atxekizatea. Libre. Mucho. Ez da iritsi,